Egunon guztioi eta mila esker tortzegatik, hemen zaudetenak eta baita pantailaz bestalde entzuten eta ikusten ari zaretenak ere. Gaurko aurkezpena, lehengo eguneko astelenekoa bezala, Donostiako liburu azokaren babesean edo egiten dugu. Donostiako liburu azokak ja 51. edizioa du aurtengoa, eta, esan dezagun liburu ganbarak antolatzen duela. Gaur dakarkigu udako etenaren aurreko azken liburua, igelak kaleratzen duena. Pentsa ezagun ondo esaten dugula, aritu naiz begiratzen nola ahoskatu behar dan, gutxi gora bera, Seamus O'Kellyren novela honen aurkezpena da gaur egiten duguna, eta nire ondoan Unai Elorriaga, zautzen duzue, liburaren beraren itzultzailea, eta gainera esan dezagun proposamena ere berea izan dela. Batzutan, argitaletxeak proposatzen dio itzultzaileari, eta kasu honetan, itzultzaileak proposatu zigun guri. Aitortu behar du, gainera autoria ez nuela ezagutzen, eta bere itzulpena ezagutu nuela lehenengo haren lana. Eta gainera, polita izango da, bere arrazoiak jakitea zergatik itzuli zuen, gainera bera idazle izan da, eta bar. Esan dezagun Seamus O'Kelly, 1800 eta 81 jaio zela, eta 1918an hil, beraz gazterik hiltzen. Irlandan jaio zen, herri batean, Longri edo lako zerbait esaten dan herri batean, eta Dublinen hiltzen, esan dugun bezala, 1918an. Idazlea izan zen, antzerkigilea, batez ere antzerkigile moduen ezaguna Irlandan, nahiz eta 2 novela ere idatzi zituen, honetaz gain, gaurko eulearen hilobiaz gain. Baina bere ogibidea eta ofizioa kazetaria zen, kazetari zen. Irlandaren berpizkunde literariaren garaikoa da, horre 16koa izan zen Pazkoko gora bera famatuak eta bar, eta 18an hiltzen, orduntxe zebilen, ez da, borborrean Irlandaren independentzia eta bar, ez da. Nazionalismo kulturalarekin lotua izan da, eta, izan ere, berak lan egite zuen Nationality edo izeneko kaseta, esan dezagun nazionalista zela, ez da. Leku guztetan, 17 urterekin hiltzen, beraz oso gazte, eta nunbait, bera erredakzio buru da zen, egunkari horretan, eta buru isurketa bat edo izan omen zuen, edo halako zerbait, soldadu britaniarrak sartu zirelarik erredakzioan, eta hasi omen zirelarik, puskatzen eta bar, eta eztabaida horretan, berak izan zuen zera hori, ondo ez zera bat, eta han hiltzen. Esan dugun bezala 2 novela idatziak utzi zituen, argitaratuak, 4 ipuin liburu nunbait, eta antzerkilanak, antzerkilan batzuk. Eta eularen hilobia, gaur aurkezten dugun liburu utxoa, postumoa izan zen, hil ondoren, handik 2 urtera argitaratu zioten. Irlandako, esan dezagun, Irlandako literaturan klasiko txiki bat dela, liburutxo hau, eta han nunbait oso ezaguna. Herriko eule ospetsua da, protagonista, inausentzia. Inausentzia ez, bertan dago, baino hildik, ez? Mortimer, izenekoa, ez ditut abizenak eta esango, zeren danan astea izango da, baina Mortimer behintzat esango dizuet zela, hildan eule hori. Eta bere familiaren hilobian lurperatu behar dute,
eta inork ez daki non dagoen, hilobi hori. Eta orduan, personaiak dira Mortimer honen Andre gaztea, nahiko isilik pasatzen duena historia guztia, bi agure agertzen dira, Mortimerren lagunak izandakoak, bata hiltzegilea eta bestea argina, eta bien arteko eztabaida nun dagoen eta nun egon beharko lukeen eta zer gertatu zen eta zera, da kasik liburuaren mami osoa, ezta. Eta, beste bi personaiare badaude, lurperatzaileak. Haiek esan dira, hemen da eta hasten direnean zehatzen eta bar. Antzerki kutsu nabarmena du liburuak, hau antzerki lan bat indaiteke honekin perfectamente segurazko egingo zuten Irlandan. Badu lehen begiratuan antzematen ez den bertute bat, eta argumentua kontatzen badugu, zer esango dizuet, segurazko ez dizue piztu irakurtzeko gogoa edo zera, ez da ezer gertatzen, edo oso gauza gutxi gilitzen da, gizon bat hilda, eta ez dut aurkitzen haren hilobia. Baina, beste idazle baten eskuetan, segurazko, txiste bat izango litzateke edo histori laburtxo bat, ez? Baina, Okeliren maixutasuna da, historia txiki hori, bihurtzea gizakiari buruzko gogoeta handi bat, esango nuke. Niri atentzioa eman dit memoriak, ez? Liburuan dagoen memoriari buruzko reflexioak, ez? Ez memoria historiko, gaur egun zehatzen dugun memoria historiko handia, esan dezagun, ahoz-aho herritarren artean transmititzen dena, ez? Hori da, hemen agertzen da memoria hori. Ez dago hilerriaren maparik, ez? Dena pertsonen buruetan dago, ez? Eta pertsonak sartu iten dira, txotxeatzen hasten dira, gaxotzen dira, hiltzen dira eta galdu iten da, ez da, informazioa. Bestalde, niretzat, oso interesgarria iruditzen zait humorearen tratamentua, eta hori nik uste lotzen duela nire aldamenean dagoen idazle honekin, bere lanetan ageridan humore hori dagoelako. Heriotzari buruz bada, baina ez da inola ere liburua. Bi aguren arteko eztabaidak agertzen dira, beren arrokeriak, beren temak. Kombinazio ederra da, egoera tristea eta humorea, ez? Samurtasuna eta ironia, errukia, komikotasuna eta groteskoa, nola bait, ez? Komikotasun groteskoa dala esan dezakegu. Personaiak oso humanoa dira, oso gertukoak, inork ez du arrazoia erabat, baina inork ez du fede txarrez jokatzen, oso humanoa da. Azken batean iruditzen zait, Okelik galdera bat egiten digula, ez da? Zer gertatzen da gutaz hiltzen garenean, ez ondasunik eramaten dugu, ez osperik, agian norbaitek gure izena gogoratzea lortzen dugu, edo norbaitek gogoratzea nun gauden lorperatuta, eta batzutan hori ere ez. Paradoxa, Mortimerrek, alegia hildan eule honek, pasatu zuen bizitza osoa besten hilobiak zaintzen eta gogoratzen, bera hilda, eta inorez da gogoratzen beraren hilobian non dagoen, ez da. Horregatik, esan dezagun ez da, heriotzari buruzko liburu bat, soilik, bizitzari buruzkoa ere badala, ez da. Komunitateari buruzkoa, gure komunitateari buruzkoa, esan dezagun naiz eta oso irlandarra izan, memoriari buruzkoa, denborari buruzkoa, ez da. Egun urte pasatu dira, baina izaten jarraitzen du liburu modernoa, eta gaur egungoa izaten jarraitzen du, ezta? Eta hor lotzen dut nik behar bada, Unairen proposamena, guri egin zigun proposamena, eta guk onartu geniona, eta behar bada horren arrazoia jakiteko berari hitza ematea da hoberena. Bueno, eskerrik asko, gauza asko esan dituzu, gehienak, esango nuke.
Eta horixe da zuzen ere, zaitik aukeratu nuen liburu hau. Izan ere, azta enkargu bat, Inaziok esan du, tarteka egite ditut, olako gauzak, irakurtze ditut, igual testu bat irakurtzen duenean, da testu batek liluratzen hauen, txunditzen hauenean, normal izaten da gauza teknikoren bategatik, edo egitura nola sortu duen, nola eraiki duen, da olakoak ikuste ditu danean, da ez dudanean oso ondo ulertzen zer dagoen horren atzetik, egiten dudana da itzuli. Gauza asko itzuli izan ditut nik, nahiz da publikatu ez, Kortazarren ipuinak, desente itzuli ditut, ez dira publikatu, handauzkat, galduta batzuk, seguruenik. Izan ere, hori da helburuetako bat, helburu bi dauzkat nik gauzak itzultzeko, eta bat da ikasteko. Hau da, persona horrek, idazle horrek, nola sortu duen mundu hori, nola eraiki duen ezurdura, nola mamitu dituen pertsonaiak, holako gauzak ni txunditu ezkez dut, ostra, honek badauka habilidadea horretan, eta badakit ikasteko modik onena dela itzultzea, onena edo modu bat. Testu bat sakon ulertzeko, testu bat arakatzeko, testu baten tripa guztiak ikusteko modurik egokiena, esango nuke egokienetako bat, dela itzultzea. Itzultzaile izanaz urte luzeetan, da baki zer dan hori, eta bakit testu bat hasieran irakurtzen dozunean, atxikitzen dituzula gauza batzuk, eta baina azten zarenean sakontzen da itzultzen, da gauzei bueltak ematen orduan aztezara harrapatzen egileak nola egin duen. Eta hori egin nuen aurrekoan itzuli nuen beste liburu batekin Artzapezpikuaren bizita Danbodorrena, Ungariar batena, horrek denboraren kontua eta egituraren kontua horrek txunditu nuen eta horregatik itzuli nuen. Eta honetan, zer da txunditu nuen? Hain zuzen ere, Inaziok oso ondo esan duena, umorea. Zelan sortzen duen umorea, zelan sortzen dituen pertsonaiak umore hori naturala izateko. Sortzeitu personaje bi, edadeko gizon bi, eta euren arteko elkarrizketa erabat txinpartatzua da, erabat borobila da zenbait zeretan, eta horrek egiten duena da, geho, ja, azten direnean umore hori, ironia, sarkasmo ere, sarri askotan, sartzen, hori naturalidade osoz egitea, eta gainera olako gai potolo batekin, eriotza. Dena gertatzen da hilerri batean, kanposantu batean, dena da eriotzaren inguruan, baina hala ere umore hori, ironia hori oso natural isurtzen zaie, personaiei. Nola egin du hori? Nola sortu ditu pertsonaiak? Nola sartu gaitu okelik giro horretan guri ere natural egiteko, eta gu ere parte horretan, esan du Inaziok, oso irlandarra da liburua, baina gu geure, euskaldun moduan ere, sartuta ikusten guk geure burua ikusten dugu hor. Oso kurioso da, oso gure kulturatik aparte dago, baina aldi berean oso hurbil, umore hori, esateko modu horiek, ez dakit, nik sarri askotan imaginatzu txirrita, edo olakoren bat, alako gauzak esaten, ez da. Da oso kuriosoa da, hau, eta anekdota moduan, liburu hau hainbeste gustatu zitzaien irakurri nuenean, pasatu niola lagun bati, lagun hori ez da edo nor da marrazkilaria, da komikiak egiten dituena Alex Orbe, eta berak esan, hau da komiki bat egiteko ideala, gaina sarroiek marraztu nahi ditu nik. Eta orduan, egin zuen proiektu bat, eta egin zituen, marraztu zituen komikiaren lehenengo horriak, eta bidali zizkion Irlandako editore bati. Hain zuzen ere, liburu hau lehenengo, oraindik existitzen omen da argitaletxea, pasatu dira eta oin izango da, haren hiloba edo birbiloba edo dagoena,
editore moduan, da pasatu zion, ez dut beha, zer dauka, antza erantzuna, esan zian, Alexek esan zian, oso tipo atsegina jatorra zala, zer daukazu euskaldunok? Osea, ia inok ez du gogoratzen Okeli Irlandan bertan, eta liburu, eta zuek euskaldunok bilatu duzu hau, eta nahi duzu komiki bat egin historia honen inguruan, euskalduna zoratuta zaudete, ez? Hori izatu zuen, ez? Egia da oso hurbil sentitzen dugula, ez? Orduan, hori da, batetik hori inuen, ikasteko inuen, gero nik idazten dituan gauzak, zelan moldatu, zelan mamitu ikasteko. Eta bigarren helburu bat da, dudarik ez, eta horregatik publikatu zelen esan dut, Kortazarren eta beste batzuen ipuinak eta itzuli izan ditut, testuak asko itzuli izan ditut, baina ez ditut publikatu. Behalako baten zatu, honek behar bada merezi du, ez? Zuk itzultzezunean gauza bat, euskaratzen dozunean, ja euskal munduan sartzen dozu, ez? Eta Okelia da gure kulturaren da gure literaturaren parte bat, ez? Eta nik uste dut merezi duela, ez? Eta izan ere, literatura universaleko testuak publikatzen dituzu, eta oso ondo, eta zuek publikatzen duzu, eta normala da, eta ni editorea barintz alaxe jokatuko nuke, Dostoievski, Tolstoi, Kafka, Faulkner, eta alakoak, eta normala da, eta nik neuk ere alaxe ingo nuke. Eta tarteka, ederra da, olako bitxikeriak editore batek hautatuko elituzkenak, hautatzea, irlandar bat, hungariar bat, txekiar bat, eta ekartzea euskal literaturara. Nok esaten du, hau Faulkner baino eskazagoa denik, ez? Kanonean, ez dago kanonean, kanona beste bat da, dana alako gati, kanona bakigu nola eraikitzen den, ez? Hor zera asko daude, eta politikoak, eta sozialak, eta hau behar bada ez dago, baina egon ziteken, edo Adam Bodor hungariarra, edo Bohumil Rabal txekiarra, ez? Ez dago, baina egon ziteken. Orduan, holako, lantzean behin holako bitxikeriak, holako txikikeriak nahi bada, guk proposatu behar ditu, ez? Holako soroak, tarteka, irakurtzen ditugu holako gauzak, inok irakurtzen ez dituenak, halakoak gara, eta, bueno, sortea daukagu, itzultzea ere, hortxe daukagula, eta euskal mundura ekar ditzakela, horregaitik genuen. Eta, lehen ezaut, humoreak erakarri ninduela, eta hori dela batez ere niretzat importantea, baina beste gauza asko dauzka, Inaziok ere esan du, ez da humorea bakarrik balitz, baina hor gauza askori buruz hitz egiten da, heriotzari buruz hitz egiten da, gaixotasunari buruz hitz egiten da, hor personaje bat, hiltzorian dauen personaje bat ere hartzen da, familiari buruz hitz egiten da, ohoreari buruz hitz egiten da, irlandarrak eta ohorea, ez da, zer dan, ez, ni hor Klona Morag izeneko hilerri horretan ez da, ezin da edonor sartu, ez? Herriko personaje ohoretsuak bagarri izan. Bueno, holako duintasuna eta memoria dudarik ez, nola gogoratzen diren gauzak, nola garai batean kanposanturi oso importantea zen, da behar bada herriko erdigunea zen, eta gaur egun erdi utzita dago, erdi abandonatuta dago, lorrinduta, eta ja inok ez du bertan egon ja kanposantu berri bat sortu dute, eta orduan jende gaztea eta orain hiltzen ari den jendea horra doa lurperatzera, eta bestea gelditu da erabat baztertuta, ez da, bueno, hor ere memoria joko bat dago, eta, bueno, gauza askori buruz egiten da, humorearen filtrotik pasatuta behar bada, baina gauza askori buruz egiten da, eta oso liburu esango nuke potentea dela, ez? Alderdik oso laburra, eta inok ez dezala pentsa, heriotzari buruz eta familia eta gaixotasunei buruz egiten duelako gauza tristea izango dane, gauza goibela, gauza gogorra irakurtzeko, inundik inora ere oso irakurketa arina da, irribarrez egiteko irakurketa bat, gozatzeko, udarako, inkluso orain aurkezten ari garela, udarako irakurketa bat izan daiteke, oso ondo pasatzeko irakurketa bat. Atzu irakurri nuen, tarteka irakurtzen ditut kritikak ateratzen direnak, hau gaztelaniaz agertu zen, gaztelaniazko bertsioari indakoa, eta, bueno, oso kritika ederra zen, hitz egiten zuen Okeliri buruz, hitz egiten zuen liburuari buruz, baina azkenean esate zuen, momentu honetetik aurrera, liburu hau pasatu da, izatera,
persona batek eskatzen dianean liburu bat gomendatzeko, dudarik gabe, esango diot, irakurri Eulearen Hilobia. Ez duzu, benetan ez duzu, esara da mutuko. Hemetik aurrera, lehenengo liburua gomendatuko dana nire bizitzan, izango da, hau. Ez, eta esan tipo bat, igertzen zan, idazte zuen moduagatik eta kritika egiteko moduagatik, asko irakurritako persona bat zan, eta, webgune bat dauka, kritiken webguna, eta ez zuen, hemetik aurrera, hau gomendatuko dut, beti. Ez, neuk ere, eta geuk ere, imaginatzot, hau gomendatuko dugu, beti. Bueno, Klon Amora aipatu duzu, irlanderaz edo zera hildakoen zelaia omen da. Hildakoen zelaia. Aipatu dezadan baita ere zera azalaren egilea, Araiz Mesantza. Beti ez ditu ez gea gogoratzen azalaren egilez, baina esan dezagun. Ez da gire galderarik. Galderarik edo baldin badukazue. Una irentzat edo. Dena oso ondo esplikatu duzu, non bait? Bueno, bai, hori da. Nik alde bat egin. A ber, hasier. Hau korona bat kidea, zanda Zabaleta. Zabaleta, Josu. Josuk esaten zuen, itzulpegintzan, igual ez da, kamilleri itzultzen da, baina, karo, hor dauzen euskalkien antzera, dauzen hizkuntzaren jokoak, ez baduzu ezagutzen ondo, beraren egilearen inguruko zera hizkuntza, oso zaila dela egitea zerbait itzulpegintza hon bat. Eta Jon Alonsok eta Saramago aurkeztunen euskeraz gehi berbera zan. Eta zer demazki berbasko, portuguesez, ez daka zentzu normala dukanak. Orduan, horretara noa, olako liburuetan ere, olako zaitasunak topatzen dirala ez? Bai. Beti, hori beti. Baina hori, imaginatzot, hori niri gertatzen zaite gaztelaniaz jatzen ditu danean nire liburuak, ez? Euskaraz badaukate eta azkenak oso nabarmen bizkaierazko kutsu hori eta Bermion amaitzen da eta Bermiora joan bitartean kutsu hori areagotu iten zen, hori gaztelaniaz ez dago ematerik. Hori da itzulpenean galtzen dana, ez? Segurazko hemen harrapatu ere nituen, harrapatuko hainbat ingelesez, nik eukitut bersio biak ingelesez egiten nuen ingelesez, perfecto ulertzen nuenean ingelesez zuzen egiten nuen, eta zeozer olako gauza bereziren bat zeuenean, gaztelaniazkora jotzen nuen, konparatu, eta segurazko egongo dira bertako, eta are gehiago, hau okeli hau Sinfeinen inguruan ibili izan, herri txiki batekoa zan, seguru zituela hango Irlandako dialektoen eta herri izkeran gauza asko zituela, seguru. Oin, beste gauza bat nik harrapatzea hori, ez? Hori zientzia fikzioa da. Baina, nik uste dut liburu hau nahiko universala dela eta horren gainetik ere, holako gauza bitxien gainetik ere, nik uste dut gauza asko aportatu ditzakela, ez? Naizta ez harrapatu xehetasun guztiak. Hori da, hain zuzen ere, literaturaren universaltasuna, ez? Mostratzen duena, ez da? Alegia, Irlandako herri txiki baten esan desun bezala, seguru, tipo honek ezagutu ditula, bi hiltzegilea eta argina, eta besteare, Euleare, bai? Eta seguru orduko hango biztanleek par handiagoak ingo zituztera guk baino. Seguru. Gertatzen da hori galdu egiten dela, ez? Baina hala ere, ez da karkaraka hitzeko liburu bat, irriparrez irakurtzen duzun egitakoa da, ez? Hemen Xolek
garatik Bai. galtzen du, ea zer pasadan aipatu duzun Alex Orberen proiektuarekin. Bertan, imaginatzot, Alex Orberen ordenagailuko karpeta ilun batean niongo dela galduta. Ezean esan zioten, ez diotela holan ibilbide luzerik eta ikusten han Irlandan, eta orduan, eske alperri da hemen, han ez badute nahi, nola nahi izango dute hemen, ezta? Da orduan, bertan gelditu egin zituen, horri bat oso ederra esan, oso ederra erakutsi zizkidan, esan zian ez irakusteko inori, baina oso ederra esan, eta bertan gelditu zen, ez da izan, 10 bat horri edo egin zituen. Kau, holako proiektu bat aurrera eramateko behar da holako berme bat, ez? Gau, azkenean da urte eta pikuko lana, edo urte bi, edo tan alakoa, segun zelan da bilen, eta, karo, ez paukazu gero ziurtasun bat, hori kaleratuko dela, eta ez to aurrera, ez, pena da, oso gauza ederra izango da, izango zen, eta inako zeok esan duzta, Irlandan antzerkirik egin zen, baina euskaraz ere daiteke antzerkirik, honekin oso... Egokitu inbarko litzateke pixka bat, baina... hori da. Baina oso... Ez da bat ere zaila. Ez, inundik inora ere da, kanposantua eta gero hiltzorian dagoen horren, zean da, Malatxi Rojanen zera hori ere oso estena impactantea da. Kanposantutik kanpora gertatzen da, zera, oso impactantea da, eta haren esanak oso onartzekoak. Bai, eta horre ere bada bizitzaren inguruko goeta bat, bizitza ametsa ote dan, edo benetan horre oso platonikoa da dana, ikusten ari garen, benetan ikusten ari garen, edo, bueno, gauza interesgarri asko, dauzka, bere laburrean, gauza interesgarri asko dauzka liburu honek. Bi novela esaten dute behintzat, nik ez ditut ezagutzen egia esan, baina... Bai, orain dela gutxi publikatu dute bat gaztelaniaz, bai, orain dela atzo ikusi nuen, orain arte zeuen, eta argitaletxe berri batek publikatu du, eta gero ipuin liburu, gaztelaniaz daude hau, ipuin liburu bat, eta orain dela gutxi publikatu dutena. Beraz, novela bi gutxienez... Bi novela aipatzen dituzte, ez dakidana da, honekin kontatzen dute bi novela edo... Claro, eske hau novela da, hau eun horriko... Bai, novela. Nik itzuli nuen ingeleseko bersioa zan faksimil bat, orduan publikatu zen, eta hor bi novela gertzen ziren. Hau eta The Golden Sea, beste novela labur bat zegoen, liburu horretan. Osea, hor ja bi zeuden. Eta orain publikatu duten hori, ematen du, ez da gaztelan ez da, La Señora, ez da gizer, eta hori ere novela eida. Ezke, dana da misterio bat, oso gazterik hiltzan, tipoa, holan, nik uste dut, gauzak idatze zituela, bueno, hemen egin izan zen moduan, ez da, Lauaxetak eta Lizardik eta publikatzen zuten moduan, apurat euskarari hori behar zuen tornuia emateko, edo behar zuen maila emateko egiten zen moduan, Lizardik eta hauek egiten zuten horixek eta euskaldunak poemak, nik uste dut honen bidea oso antzeko izan zala, han Sinn Feinen inguruko oso nazionalista eta independentzian aldeko zer bat zeugan, eta bera alderdi kulturalean zebilen, da orduan antzerki lanak, hemen ere antzerki lan asko egin ziren, antzerki lanak, eta orduan nik uste dut bere helburua hori zala, Irlandal kultura aprobat jasotzea. Ez, gero ingeles egin zuen, hori ere kuriosoa da, hori da gu handik apurat guk urrun ikusten duguna, gaeliko ez egitea edo. Baina, argi dau herri kultura, herri ohiturak eta alako zerak eta bizitzeko eta egin zituela. Eta ordan dana da, esan hain beste literato bat, ez bada, hori, kulturgile bat, ez? Bueno, besterik espaldin bado, mila esker, pantaiak bestalde zaudetenak, xole, eta mentzadutenak, bai? Udara
liburuz eta hornitu, eta ondo pasadanok. Ez da derrigorra ondartzan irakurtzea. Irakurtzazue, liburu bat hartu eta arbol baten azpin ere irakurri aiken. Gerizpetan. Mila esker. Eskerrik asko.